dena eskatu genion bizitzari, argia, gozamena, jakituria, paradisotako hondartzetatik errebisteratuak izan ginen arte. Baina trenek gauerdietan sistuz iragarritako bidaia helmuga harrigarrietara egitean. Ni ere bidaiari izanen naiz. Bizidun ororen edalontzia hondarreraino ustuz. Baina birlotua orain uneari orduei urruneko hiri ederren itxaropenik gabe, larrozen urrinaz oroitzen naiz, eta gorputz jainkotuen erakartasunaz. Hor jardin dizila bara txondoaren eskutuan etxearen ibilgune beti berrasmatuak, oian ezearen, abaroa mendiegaletan eta palmonduen itzalean, doain eta maitzen ekialdeko itsasegiak. Aruntz noak izue betirako, ametzen galbidetik, albizkide maitatu gaur ia ahastuok.